Egunen zenbet bider jaten zen duen? Zenbet bider? Bai, egunen, goizen hasitze, lehengo... Armozue, eta bezkarie, beringia zeuzen, eta farie. Bai, eta armozu zer izeten zan? Armozue esnea, sarritzen taloa bere bai, itzen zeren. Bai. Edo morokile. Morokile bere. Bere bai. Eta morokile zer izeten zan? Urune, hartuana. Papileres. Eso es. Ure gazin, gatzaputxu bota, ondo zenbet eta egozitxe. Erain berrizeteako norreri ondo, ez da? Erain, eta gero lodi lotzen zanean, koiak handiegaz, eta imini platan sakontzuen, eta esnia gero bueltan. Eta esnia eta aian. Batera, nastata jaten ziren, morokile eta esnea. Esnia. Bai. Hori zetan zan. Eta hori armostarako izeten zan. Armozu.